Kaixo, Xabier Azkarorta naiz, Azpeitiarra, bigotedune eta entrenatzaile ezagune. Nik futbolaz asko dakit, zergatikan askotan izan naiz, selekzionadore. Txilen, Bolivian, Azpeitiko lagun honak egen, hainbeste izan dira, egin naizela gogoratzen. Mexikon ere izan nintzen, Chivas de Guadalajara entrenatzen. En el rancho grande, allá donde vivía. Había una rancherita que alegre me decía, que alegre me decía. ¡Pinche pendejo, bigotón! ¡Que casi no bajaste a segunda! ¡Te vamos a rasurar el bigotón! Niri estrategia beti gustatu izan zait. Nola eraso, nola defenditu, zergatikan denetarako burua erabili behar da. Japonera ere banintzen, Yokohama Marinos entrenatzera. Ta Julio Salinas ere neurekin etorri zen. Han egon ginean biok, arrozajan da arrozajan, gio kaka inezin da. Ta esaten nionik, indikaka Salinas, indikaka! Gero, esaldi hori, pajarita duen lerdo batek ere erabili omentzun. Seguru, Azkoitiarra zala. Arraina! Orbio zoi pasaiok, libreziok eta! Ni askotan ditu izan diate, bigoton. Baina kariño hundiare egin, Bigoton, bigoton! Moztu zen bigote zegin hori! Noiz kendu gure bigote zegin hori! Ez dudala bigotea kenduko! De dio! Horrela ba, Azpeitiarra gurruti iristen gehala. Nork esango zidan. Lagun honak hasi eta Real Madrid eta Japonera hilatuko nintzanik. Gure atxitek buruei altzako balu. Hauxe da ba, Xabier Azkarorta.